Kaixo eta ongi etorri egun berri batera. Gaur abuztuaren 24a osteguna elkarrizketa oso interesgarri bat izanen dugu. Uharte Arakilgo 55. Artzai egunaren edizioa ospatuko da igande honetan, abuztuaren 27an, eta horretarako 3 partaide ekarri ditugu. Batetik antolatzailetako nagusietako bat, Jose Mari Uztarroz, bestetik Gaizka Uharte, beste antolatzailetako bat, eta hirugarrenik Jorge Oteiza, Artzai Zakur frogetan parte hartzen duen gizonezko bat, eta haiekin hitz eginen dugu Artzai egunaren inguruko bitxikerien inguruan, egitarauen inguruan, eta baitare ahal izatekotan gasna dastaketa eginen dugu. Baina aurretik goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1940an, Bigarren Mundu Gerra, Arranoaren eguna, akats baten ondorioz, zibilak bombardatu zituzten Londonen eta erantzuteko Ingalaterrak Berlin bombardatu zuen. Urte batzuk geroago, 1944an, Bigarren Mundu Gerran, Paris okupazio alemanetik askatuta izan zen. Egun berean, baina 1991an, Ukrainak Srpskekiko independentzia aldarrikatu zuen, Mikhail Gorbatxebek kargua utzi zuen egun berean. Eta bukatzeko 2006an, Nazioarteko Astronomia Elkarteak Pragan eginiko bileran Plutoni planeta estatusa kendu eta planeta ipotx izendatu zuen. Honela, eguzki sistema 9 planetatik 8 pasatu zen. Ikus dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Feijóoren inbestidura irailaren 26ra luzatzen da Gabonetan hauteskundeak saihesteko. Hauteskundeak urtarrilaren 14an errepikatuko dira, hautagai bakar batek ere ez badu presidente izatea lortzen. Junts eta RC alderdiek talde propioa osatuko dute kongresuan, PSOEren eta Sumarren botoekin. Behan, zuhaitz bat erori da Sarasate pasalekuan, zauriturik eragin gabe. Eskuinean, Rubialesek dimisio eman behar duela uste du Osasunak. Jenik neurri eredugarriak eskatu ditu federazioko presidentaren aurka. Alboan, Nafarroak beste bero egun bat jasaten du temperaturak jaitsi aurretik. Beko berrian, ezingo dira edukiontzietako txartelen datuak erregistratu. Argazki nagusian, Brujaseko jokalariak, Belgikako taldeak, atzo sadarren egin zuen entrenamenduaren lehen minutuetan. Izenburuan, Brujas tentu handiz dator Iruñera. Entrenatzaileak dio, Osasunak oso ondo jokatzen duela liga oso indartsu batean. Iago Barrasatek gehitzen du gau historikoa bizi nahi duela. Sadar Europara itzuliko da gaur 16 urte geroago. Diario de Navarrako titularrean, Armengolek hilabete bat ematen dio Feijóori presidente izateko gehiengo bat aurkitzeko. PPko buruaren inbestidura saioa irailaren 26an hasiko da. Argazki nagusian, ezkerretik, Pablo Zalba, ikastaroen komisarioa. Luis Colina, Diario de Navarra Fundazioaren presidentea, Gloria Lomana, Josep Pikeren alarguna, Joaquin Almunia, Europako batzordeko ministro oi eta presidente orde oia, eta Ana Palacio, kanpo arazoetako ministro oia. Izenburuan, omenaldia Pikeri. Ministro oiaren alargunak Europako udako ikastaroetan jaso zuen aitorpena. Eskuineko berrietan batetik debekatu egiten diote mankomunitateari edukiontzietako txartelen datuak erabiltzea. Aldi baterako neurria izango da, erakundeak araudia eguneratu eta gero orain bezala jarraituko duen bitartean. Bestetik, Iruñeak bere berotasun historikorik handiena berdindu du eta gaur ziertzoa sartuko da. Jarraian, zuhaitz bat erori da Sarasate pasalekuan, zauriturik eragin gabe. Bukatzeko, Warnerren lidera hiltzat jo dute hegazkin istripu batean. Goian, futbolean, Osasuna Brujas, konferentzeko lehia nagusia gaur 8:30. Sadarrek asistentzia errekorra gainditu dezake 23.000 zale baino gehiagorekin. Klubaren ustez, Luis Rubialesek, soken aurka, dimisioa eman behar du. Garan titular nagusian, Euskal Herria 45 gradu inguruan dabil etengabe bero bolada batean. Ordu batzuetan, temperatura altuengatik alerta gorria ezarri zuten atzo Euskal Herrian, Laudio, Geñez,
Bilbo eta Iruña bezalako udalerrietan erregistratutako gailurrik altuenekin. Argazki nagusian, hondartzetan eta igerilekuetan freskatzea ezinbestekoa zen atzo izandako tenperatura altuak jasateko. Ezkerreko berrian, Indiako espaziontzi bat ilargiko egopoloan. Bestetik, Warnerren buruzagia hil eginda bere hegazkinak lurra jo ondoren. Behan, bukatzeko Daniel Galbaliziren analisia. Sánchezek ohea egiten dio Feijori eta Baskalek sabana lusatzen dio. Berrian, argazki nagusian, Bilbon 41,4 gradura iritsi ziren atzo, baina areatzako termometroak tenperatura puska bat altuagoak ere eman zituen. Titularrean, bero itogarriari aurre egiten. Urteko egunik beroena izan zen atzo herri askotan. Gueñesen 44,8 gradu erregistratu zituzten. Gaur 43 gradu espero dituzte Nafarroan, baina beroak apaltzera egingo du iluntzeraino. Beko berrietan batetik Indiako Txandran 3 espaziontzia ilargiko egopolora heldu da. Bestetik, ustez Warner taldeko burua zeraman hegazkin batek lurra jo du Errusian. Bukatzeko ekonomian merkataritzaren kanalak agortzen. Panamako bidean murriztu egin dute garraioa eta 130 ontzi geldirik daude sarreretan. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur bero egiten jarraituko du barnealdean, baina tenperaturak behera egingo du kostaldean eta inguruko eskualdeetan. Temperatura nahiko altuekin hasiko dugu eguna. Kostaldean haizeak ipar-mendebaldera egingo du goizean. Haizearen norabide aldaketa goiz izango da Bizkaiko kostaldean eta eguerdirako Gipuzkoako kostaldera iritsiko da. Barnealdera ipar-mendebaldeko haizea arratsaldera arte ez da iritsiko eta balio altuenak gaur ere 35 eta 40 gradu artekoak izango dira. Hodei gutxi batzuk agertuko dira goizean. Arratsalde gau partean bero-hodeiak garatuko dira eta noizbehinka zaparrada trumoitxo batzuk bota ditzake. Haizeak kostaldean ipar-mendebaldera egindakoan beho-hodei batzuk sor daitezke. Ostiralean eguraldiaren aldaketa. Temperatura asko jaitsiko da eskualde guztietan. Hala ere, Araba eta Nafarroa hegoaldean 30 gradu inguruko maximoak espero dira. Ipar isurialdean giroa freskoagoa izango da. Gainera hodeiak ugaritu egingo dira eta goizean zerua ia estalita geratuko da. Euri txikia egingo du noizbehinka Kantauri isurialdean. Kostaldean agian goizaldetik hasita. Ipar-mendebaldeko haizea nagusituko da. Kaixo eta ongi etorri, gaurko elkarrizketa oso interesgarria da, abuztuaren 27an, igande honetan, Uharte Arakilgo Artzai eguna, zehazki 55. edizioa daukagu, eta horretarako 3 partaide ekarri ditugu, batetik Jose Mari Uztarroz, arratsaldeon, antolatzailetako famatua, ez edo nagusietako bat. Bai, zarreena, demora egin daramana, hoi da. Bestetik Gaizka Uharte, beste antolatzailetako bat, ez? Eta komunikazio arduraduna edo zein da zure funtzioa bereziki? Bai, nabil esku bat botatzen lan taldean, eta, kasuetan komunikazioan nabil, baina, hementxe. Eta Jorge Oteiza, Artzaizakur frogetan, ez, parte hartzen duena duela zenbat, hasi zinan? Bai, orai pixke goitibiti, oite 8 urte. Oita 9 urte. Beraz, 55. edizioa. Bai. Izan beharko litzateke 61. ez, banagoker? Bai. Zer gertatu zen hor, zer? Bai, hau egin behar zen egunean, bezperatik, gauean, goizaldetik, ordubilak aldera edo, ikarraizko zutea, eta herrian laurden bat kiskali zen 20 minutoz. Eta, orduen behera gelditu zen, eta handi 6 urtera hasi, eta ez da bukatu. Euskal Herri osoko lehenengo Artzai eguna, ez? Bai, Artzai eguna bezala, bai, hori da. Izen hori guk jarria da jai honi, Artzaien inguruko jai honi. Baina, Artzai zakur lehiaketetan badie zarragoak, Oñati eta Euskal Herrikoa eta, bai.
Duela zenbat sartu zinan zuk antolatzera hartzaiegun hau? Hasieratik? Hasieratik. Bueno, lehendabiziko urtean, pixka bat han inguruan, eta bigarrenean ja buru belarri. Nolakoa zen gaurkoari alderatuta, aurtengoari alderatuta hartzaieguna? Lehenengo hartzaiegunak? Bueno, lehenengo hartzaieguna bakarrik zen txakurren lehiaketa. Eta, bueno, zergatik denok uste ginuen lau edo 5 urte igaro eta jendea etzela etorriko. Denok, lau 5 urte eta gero utzi beharko dago, baina ez. Gero da jende gehiago etortzen zen, etzen ikusten zen maitatzen zuela eguna, eta orduen erabaki ginen zerbait gehiago itea. Hartzainak batzuela beste arazo batzuk, eta orduen hasi ginen gaztaren lehiaketa, ardilatxaren erakus lehiaketa, moztaileak eta feria, gazta saltzeko feria. Hala ere aurten belaunaldien arteko erreleboa bultzatu nahi duzu, pixkat? Bai, bueno, urtero egiten dugu. Aurten ez digu denborarik eman, baina bai ezaugarri batzuk egingo ditugu datorren urtean ardilatxarekin hasten dien hartzainei errekonozimendu edo ezaugarri bat. Gaizkazu antolatzaietako bat bezala, ze helburu finkatu zenituzten hartzaieguna antolatzen hasi zinetenean? Urte guztietakoak ez, baina, Jose Merik esan duen bezala, bere garaian hau jaio zen txakurren lehiaketarekin, gutxinaka gauza gehiago joan ziren gehitzen festara, eta modu integralean erakutsi nahi izan da, zer suposatzen duen hartzaintzak, zer suposatzen duen gure gizartean, zer esparru betetzen duen, egungo eredu honetan, eta badator babestera hori ez, eta generazio aldaketa esaten duguna, bultzatzera, generazio berriek ere autua egin dezaten, bizimodu honetan hain garrantzitsua dela gure baso, mendiak, ere baita gure produktuak mantentzeko, bultzatzeko, eta gaur egungo mundu globalizatuan beste bizi modu bat aurrera atera izateko, hori gure helburua, babestea, hartzaieguna, hartzaia babestea eta bizimodu hori kalera ateratzea, ikusteko ze garrantzitsua den gure gizartean, ez? Zenbat pertsona daude honen atzean hau antolatzen? Momentu honetan, 150 pertsona inguru parte hartzen dute honetan, ezkeran herri txiki bat gara, eta hala ere, jende xente mugitzen dugu elkartearen bitartez, eta horretan gabiltza, beste 55 urte betetzeko gai garen, ez da erraza, baina, Hain famatua denez, nongo jendea iristen da uhartearakilera, egun horretan? Nik uste leku askotatik etortzen dela, guztuan izanik ere turista asko bat dagoen jendea, nik uste gehien bat inguruetatik datorren jendea, Irunerritik datorren jendea, baita ere ikusi daiteke pertsona esotikoagoak esan dezakegu garai hauetan abuztuan gaudelako, eta kitikoa Jose Marik edo izango anekdotaren bat bide honetan, baina denetarik ikusi daiteke ez. Ikusi duzu kanpoko pertsonaren bat edo? Euskal Herri kanpotik datorrena, zehazki hartzaiegunera? Bai, badakigu etortzen direla. Gaztelo, Kastila aldetik, aurten heldu zaizkigo pertsona batzuk Osejatik. Oseja da Zerraina Katalana Puigcerdán ondoko herri batetik, handik ere heldu zaizkigo, Kataluniatik ere etortzen zaizkigo, eta iparraldeko jendea ere bai, toki askotako jendea. Eta noiz bilakatu zein hain famatu? Lehendabiziko urtetik denok jende guzia, herriko jendea, adineko jendeak, harritu zen zenbat jende bildu zen egun horretan. Da, gauz, esankizun edo zea kurioso bat, adineko jendeak esaten zuen. Etzela uharten hainbeste jende bildu, batzokia inauguratu zen ez gero. Republika denboran batzokia egon zenan, eta nunbait etorri zen ikarraizko jendeketa
inaugurazioei, eta jendeak esan zuen, hainbeste jende ez du ezagutu hoi egin zen ez gero, beren memorian zeugaten grabatua hori egun horretatik, kuriositatea bezala. Eta bueno, eta gero beste gauz bat honi ematen diona da, ez bakarrik txakurrena, ekitaldi edo lanik zarrena izanik, gero gaztak bai eman dio zabaltasun eta nortasun handia. Ez bakarrik gazta, hainbeste gazta saltzen den eguna, eta gero enkantea. Horrek morbo bat badu eta horrek ematen dio zabaltasun handia. Hemendik kanpo inork ez du sinisten hauetako gazterdi bat 4.000 eta piko euro ordaindu daitezke. Eta gainera gazna erdiagatik, ez? Ez duzela guztia ematen. ematen. Konkursora, lehiaketara, gazta erdia puskatzen da. Erdia gelditzen da ikutu gabe eta beste erdia epaimaikoak jandezakete dena edo batzuk gutxi, baina beste batzutan empate bat balin bada, bigarren aldiz egin behar da. Gertatu da empatea eman dela? Bai, eta, karo, orduan, lehendabiziko postutan dauden gaztak, asko gutxi gelditzen da, baina herri bat beti ikutu gabe. Egunaz gain ere kartela oso famatua da, ez? Ez duzuela urtez urte aldatu, noiztik hasi zinaten hasieratik, ez? Lehenengo kartela da eta horrela mantendu duzue. Bai, ez da ezer aldatu. Eta nork egin zuen kartela? Ez dakizu, ez? Saiatu zinaten omenaldi bat egiten, ez? Inalakin ninoen, errekonozimendu bat egiteko, eta ez ginen opatu. Bai. Ez dut uste, hau ezen kartel zarrik egongo denik Europa gutxian. Zer du berezi kartel honek? Kolorea, marrazkia? Bueno, ez dakit, zerbait berezia badu. Hau kartela jartzen ari garelarik, inork ez du esaten hau zer da, zer egunetan da. Besterik ez du esaten jendeak. Orduen, ezaugarria da, eta, bueno, nik uste oso representatiboa dela egunena. Zakurrena, hartzaina, herria, ardiak, bai. Aurtengo edizioa 55. Zer egonen da egun horretan? Bai, goizango izetik, esan bezala, txapelketa ezberdinez aparte, izango ditugu ja artisauak egongo dira, gero egongo da ere gaztak eta feria hori egongo da, gaztak erosian izateko, eta gero egongo dira ere postu ezberdinak hortaz gain, hasiko dira txapelketekin, egongo da ardi mereztaileen txapelketa, gero ardi latxaren txapelketa egongo da, morfologikoa eta esnearena, barkatu, eta gero gaztaren txapelketa ere egongo da, goizean zehar, guardian jakingo da goizak zeman duen, eta gero enkantea emango da. Eta arratsaldean, gainerako kanpetan izango dugu, artzain txakurren txapelketa, izango ditzatekela txapelketa guztietan zaharrena 55 urte beteko dituena, gaztarena 51 beteko ditugu. Eta hori izango da, gero eguna bukatuko, eta nahi duenak ere musika pixkaterik izanen du, baina printzipioz hori izango da egun oso bat, eta eskaintza da, jendea huartera hurbildu, eta zain munduarekin zer ikusia duen guzti hori, ikusi eta disfrutatzeko gustora gurekin, ez? Ze ordutan hasiko da eguna berez? 10etan izan dugu? Bai, 10etan ja... Lehenengo lehiaketa zein izanen da, pixkat kokatzeko? Lehen bihazten dena gaztarena. Gaztarena. Eta gero gazta lehiaketa bitartean beste bat egonen da? Osa, bateratzen dituzu ez, pixkat, edo... Bai, batera da, azkenean teknikariak eta bere lana egiten dute, gastatzen dutenak ere lana egiten duaz, eta emaitzak guardi aldera jakiten dira, goiz osoan, jendea lanean ari da, eta bitartean, ara hurbiltzen denak, dauzka aukera ezberdinak, gazta probatu, artisautza ikusi, erosi, nahi dutena, eta gero, hori izango dugu.
bazkaltzeko aukera ere izanen da, nahi duenak tiketak eskuratzeko aukera izango du, eta ondoren arratsaldean Artzai txakurren txapelketa izango du ikusteko zer den lan hori, eta batzuk ezagutuko dute eta urtero joaten dira, eta beste batzuk gauza berri bezala ere joango dira, ez da, eskaintza hori uarten egingo dugu, urtero bezala, abuztuko azkeneko igandean. Omenaldi bat, ez, ere eginen Artisauen duzue? inguruan bi gauz bereziak edo berriak badia urten. Bat da, Burgete aldetik etorriko dire bi gizon, euskaraz ez da nola zen dion, tablillero esaten diote, teilatuak, aldapa hondiko teilatuak, Pirineotako teilatuak, egurrez egiten ditutzenak. Truku hartu, berak atzatzen dute horti tablilla edol txiki horiek, eta berak montatu. Oso teknika zaharra da, eta hori egingo dute, eta gero, bada, emakume bat, kuriosoa, Islandiarra, eta beste emakume batzukin egiten dute artilea, ardien aria, artilea, hori prozesatu. Irundu eta gero gauzak egin. Eta hori bai oso interesgarria da, gure ardien hilea ez da aski baloratua, eta behar dugu atera bat eman. Gauz natural bat, gauz sintetikoan aurka egiteko. Eta omenaldi bat eginen duzu, ez? Bai, bueno, hori da. Alde batetik, oroigarri bat egin behar dugu, joan den urtean egin omenaldi ofiziala Benjamin Urdiain sukaldaria hiltzaigu Madrilen. Espainian lehendabizikoa hiru izar Michelin lortu zituena. Beharez, ziordiarra zen, gure konkursara, gure gazta lehiaketara etortzen zen, egin baina hilda, eta bueno, horren oroigarri bat egingo dugu, eta gero, omen bezala, behar dugu, ia lehendabiziko urtetik epai lehiaketara, gazta lehiaketara etorri dena. Santanderrik, Zakarias Puente, hango Kantabriako kofradiko kidea eta bultzatzailea. Eta gero beste persona bat, Ultzama Bentako hau Felisa Goñiri. Bere eginkizuna nola induen eta bere ardilatxaren esneakin egindako mamiak egin ditu eta fama nola eman dion. Eta segitzen du, bera horiek egiten. Inork ez bezala mamiak ardiakin egoziak. Interes handia pizten dit, zenbat denboran mozten diete ardiei hilea? Jo. Nolatan da lehiaketa hori? Ikusgarria da. Urte batez, azkenek urteetako ez dakit, baina moztaile batek egin zituen 5 ardi moztu zituen bakoitza minutuaz baino gutxiagoan. Media. 5 minuto baino lehenago, 5 ardi moztu zituen. Zenbat ardi mozten dituzte normalen? 5, beti? Ez, kasu hartan finalean 5 moztu zituen. Segun zenbat moztaile dauden, finalera pasatzen dienak, bai. Kontutan izan da, kantitatea eta kalitatea ere. Moztu ezakezu, baina ongi moztu behar da ere, orduan bi gauza kontutan. Bai, penalizazioak badire ez badu ongi egiten. Eta, sistema honen garrantzitsuena da, ardiak ez dela ohartzen. Ardia ez da lotzen, ez da zehatu, ardia moztaileak besarkatu bezala egin du, eta ardia ohartu orduko, ja saltoka da, hileri gabe, harin eta freskoa. Gu baino gehiago, ez, freskoago. Bai, dudarik gabe. Beno, Jorge, zu Artzai Zakurren frogetan ez parte hartu duzu, txikitatik edo duela gutxi?
Ez, nik ja bauzket zakur lehiaketetan eta hasi nintzela 29 urte. Eta, bueno, kasik beste horra mestek nintzen hasi nintzelik, ez batut urte batzuk hasi nintzela bai. Eta nondik datorkizu gurasoen gandik edo interesak zakurrena? Ez, ni hasi nintzen ardi betzuk nire jartzen, eta gero zakurret karri nuen, zakurrume bat, eta bestek ikusten nintzen nola ibiltzen ziren, hartzaileak ikusten nintzen nola ibiltzen ziren zakurrekin tola, eta bueno, ni saiatu nintzen eta tokatu zitzaiten zakurbet aski ona. Eta, bueno, nahiko agudu ikesi zuen lanian argikinte eta, bueno, hortik hasi nintzen. Gero kuadrileko lagunek ere baniten, kesi bertsolari, bestia izkorian aitzen zen, eta nik gauzoietan eren abildadei, eta nik ere zegozer nahi nuen, eta, bueno, nik zakurrekin hasi nintzen, eta, bueno, orai arte, banabil. Naiz eta txapelketa arratsalden izan, imaginatzen dut, egun osoa pasatuko duzula hor uarten, ez? Bai, gehienetan etorri naiz goizetik, nire goiz erdi aldera olatorri, eta goizek ireztu zutorri behar, gero zakurreak egon behar du kotxean, egon behar du non baitere, eta hori ez da sobera ona. Da, normalian, behin aldi pare bat ezken duz goztik, gana izela bazkaldu ondoren, konkursora, normalian goizetik gaten naiz, ikusteko, nola ikuskizun handiz badagon, pixket nik ere ikusteko. Zer izan behar du hartzai zakur batek ona izateko, edo baliagarria izateko lehiaketa hauetarako? Bueno, berezkoa behar du. Berak berezkoa behar du, afiziona hundi behar du, eta gero lan du. Eta gehien bat hobekiena lantzen dena da, etxean zematen ez lan gehiago dagon, beti erresago da erakusteko ere. Eta gero, pazientzia hartu behar duzu, beste gauzetan bezala. Eta, denak ez dira ateratzen, baina, azkenean zakurrek behar du bere portzentaje bat, berak, baina hartzaileak ere behar du bere partea hundiepatu. Nola prestatzen duzu txakurra? Txikitatik? Bai, albada txikitatik, eta gero ja hasten zara lantzen gehiago ja, igual, urte pare bat aukelik, ja, orduen, ja, berak ere hobeki entzuten duzu erranak eta hola, eta, batzuk lehentxago, bestia gero entxago, baina, ja, bi urtetik oitide hasten direnak, ja, lanean hobeki. Eta zer izan behar du hartzai batek, hartzai on bat izateko, txakurrekin? Pazientzie bentzin bai. Azkenean, beste arlo guztietan bezala behizu pazientzie, eta hartxonak duten da zakurrek ere berezko haundi balin bedauke, hartzaileak ere lan haundik egin gabe ikesten du zakurrek. Beste batzuk lan gehiago, kostatzen da gehiago erakustia. Baina, haingatik iziko zakurrek eta bezala, denak ez dira ateratzen, eta ez dakit batzuten txakurri botatzen dio kulpe, baina batzuetan pentsatzen du hartzaileak egiten dure geren kulpe. Eta badago hizkuntza ofizialik, edo bakoitzak bere hitzak esaten ditu, bere hizkuntza erabiltzen du, nola da? Ez, guk beti etxeko hizkuntzei, orai nik sumetzen ditu batzuk hasta inglesez taitzen direla izbetzuk baina ez, gu ibiltzen garen kuadrilek eta guk etxean erabiltzen dugun hitz berdinek ibiltzen dugu, azkenean ezker, eskuin gelditu, aitzinen, gibelat, hitz normalak. Normalak. Eta duela 2 urte hartzai eguna Uhartarakilgoa irabazi zenun, nola izan zen? Bai, espero nuen gauzet, hau, orden 3 urte zituen, eta etxean gainera etzen hain ongi ere lanian, eta beste txakurre honan aukena, Arakilure gure hiltzen, eta azkenean Josemarik berotzute, Josemari ezpazen izen, segureski hiltzen torku urtiatan, txakurre nahiko berdezagon lanian, eta azkenean animetu nintzen, eta gehienetan gertatzen dena da, etxan iten duzun baino, makurra hartatzen da lehiaketeta, baina justo pastu zen alderantziz. Ez dakit, hainbeste jende ikusite, motivazioa ez, sentituzun. Ez dakit, nire horrek ere zerengatik, etxan baino hobetu intzuen lana, eta gainera, irabazite, prueba denak onginez.
Egunero egiten dituzu prestaketak txakurraekin edo... Egia erran du lehen garai betian bai, baina orai ez, orai egunero ez. Orai lehiaketak hurbiltzen direnean saiatzen zara egunero iten, baina ez egunero ez. Uartearekin lehen esango zenuke nibela dagola? Bai, nibela dago, klaro, azkenean Nafarro txapelketa jendeak prestatzen du zakurrek, o prestatzen dugu egun hortako, eta, klaro, azkenean lehiaketarea handi da, Nafarroko txapelketa dago jokoan. Eta, gero, klaro, txapela irabazten duena badai Euskal Herrikora eta oinatiko nazioarterare. Eta, klaro, badu bere xarma irabaztiak. Azpi txapeldun gelditziak ere, suponitzen du Euskal Herriko txapelketare bazoa zela. Eta zer moduz joan zen pasaden urtekoa? Bueno, pasaden urtean ere azpi txapeldun eta ez nahiko ongi. Bai. Ez gainera proba gainditutea, baizik, denek proba gainditutare batek irabazten du. Nola baloratzen da? Nork irabazten duen? Bueno, balorazionik igual Jose Marik egingo du hoeki, hau epaimait egon naizetekin tola. Bai, baloratzen da txakurrak egiten duen lana, izan behar du esangilea, hartzailean esanak ongi egiten ditula, ardiak ongi tartatzen duela, ez duela oskatzen, ez duela tratu txarrik ematen ardiai, eta gero, denbora epe bat dago lan bakoitzeko, orduen beharrek inberdu ardiak ekarri gelditu, ataka batetik pastu, eta gero azken froga da jeistesian, ezi borobil hortan sartzea, hori da zailena, eta hor behar du, txakura behar du oso azkar ibili, baina ardiak ikaratu gabe, ikaratzen bat juzu alde iken dute, orduan, hor lan askoren kombinazio bat da, epe bat dago, eta gero oskaik ez egitea, eta hori denak. Eta urtero frogak aldatzen dituzu edo urtero berdinak dira? Bueno, zerbait berritzen dire, aurten ere proba batean lehendabiziko frogan bada berrikuntza txiki bat, baina bada berrikuntza bat ardiak bildu eta gelditzeko modua. Lehen horrelako markatutako borobil batean egon behar zuen, da orain hartzailearen ondora ekarri eta hortila bere lana segitu. Baina, pixkanaka, inalak egiten jugo hobeki egiten, hobeki baloratzeko. Zenbat froga dira normalen, txapelketa baten? Bai, hor lehen izaten ziren 3 froga, gero 2 lemizko froga bateratu ziren, eta azkenean, azkeneko probara pasten dire, lemizko 2 proba horietan, normalian 3 pasten dire finalera, gero puntuazioen araberera gertatzen alda 4 pastia, baina normalean gehienetan 3 izaten da. Eta lemizko prueba da, ertetzen obedientzia bezala, kanpai behar dio itzuli eman zakurrek, gero bandera batzuen erditik pastu, eta gero hartu hartaldia eta bildu zure ondora. Eta gero lehen bigarren prueba zen bezala, orai pasatzen da esi bat transversala eta handik pastu, eta gero hartzailearen ondora karri txakurrak. Ardiek behar ditu karri txakurrak zure ondora, hartzailearen ondora. Eta gero hori gaindituz goztik, badaude 2 esi, bat ezkerreko aldian eta bestea eskuineko aldian, eta epaimaiak erten duen esi tartetik behar duzu saiatu pasatzen. Zenbat zakurrek parte hartzen dute? Aurten ikuste 6 txakur izango dira, bai. Eta normalen gehiago dira edo gutxiago? Normalen dira gutxiago, gehiago, nola egiten duzu? Normalean gutxieneko 6 beti egon dire, baina baita ere izan ziren urteak 12, 13, 14, 15 txakur izan genio zela, baina, hainbat hartzain, edo sartu, edo hartzantza utzi dutela, eta, hortan gabiltzi ia jende gaztea, jubilatzen dena baino gehiago sartzen den, hor dugu erronka. Eta Jorge, urtean zehar beste txapelketetan parte hartzen duzu?
Bai, aurten egia erran ez, baina bai, ibili naiz nahiko, Katalunia aldean eta Alicante aldean eta Mallorca eta Garaibetian Galizia aldean eta ibili gara. Baina ez, aurten hau dut lemizko lehiaketa, eta gero, igendian ze postu lortzen dugun, lemizko txapela irabaziz geroz, bauzketzo Euskal Herrikoa eta nazioartekoa, eta azpitxapeldun ez gauztik Euskal Herrikoa. Eta, txapeldun izenez gauztik ere, badago aukera Katalunia alderare gateko, eta, txapeldun gise igual bertze leku batzuetara ere, izeten da aukera gateko. Nola ikusten duzu aurtengo lehiaketa? Nola ikusten duzu txakurra? Nik ez dakit, ondarreko asteotan sensazioen nahiko politik ikusten dut, orai. Nik nahi dutena da, intzala paper bat ona, eta gero irabazten bada, beti nahiago dugu. Baina beste gobekite maute, berendako hobe. Baizik nire dutena da, guk elkarrekin lan bat politeikia. Eta, gero geltzen zaila iruena edo ondarra gelditutzere lan polibetinte gelditzen mazara, gelditzen zara lasai. Ez zara lehiakorra? Lehiakorra beti, baina printzipalena da lan hon bat itia. Gero non gelditzen zaren, ez zaitke egin porzen. Artzai Zakurren txapelketa orduan arratsaldean izanen da, eta beste gauza bat baduela fama handia da Gasna, ez? Gasna txapelketa eta lehiaketa. Zergatik? Zergatik da Gasna Idiazabal hau berezi? Berezia delako, bakarra da, munduan bakarra, ez da berdina, zergatik Idiazabal gazta, jatorri izendapeneko gazta egin behar da. Eremu bakarrean, Euskal Herrian Naparra, hortik mugaioetatik kanpo ez daiteke egin. Egin behar da bakarrik ardilatxaren esne gordinakin. Eta ardilatxa hoi ez daiteke bizi hemendik kanpo. Ardilatxak bizi behar da eta bere esne ekoizpena egin behar du eremu hortan. Lurralde hoi hortan, hortik kanpo ezin du egin. Esne gordinaz egina eta gutxieneko 60 egunez sendakizunakin sendatua izatea. Orduan, bi lurralde berdin ez da munduan. Orduan, lurralde honek ematen duen zaporea edo bereiztasunak ez du inungo lurraldeak ematen. Orduan, badu bereiztasunak eta bakar, onena da, nik zer esango dut, baietz onena dela, baina eta ezagit egia hogezurra esaten duten, baina berezia eta bakarra dela, hortan ez daukat zalantzik. Eta zer dute berezi ardilatxek, nolakoak dira bestei alderatuta? Arraza bakarra da munduan, hemen dago, kalkulatzen da, 7-8 urte ez gero hemen dagoela gurekin ardilatxa. Eta badu bere gazta bezala, bere iztasunak. Orduan, jakin, ADN bidez guk gazta honetan badakigula analisiak eginda, ADN bidez gazta honetan ardilatxaren esnea bakarra dagoen edo beste ardi baten esnea badagoen. Orduan, horrek zerbait esan nahi du. ADN-a desberdina da, bere ADN berezia du. Orduan, eta gero ardi hau ez da esne gehien ematen duena, baina esne kalitatea dudari gabe kalitaterik onen ematen du. Orduan, honek ez du urte guzien ematen. Ematen du, hori estazionala esaten zaio, hasten da gutxi garabera, batzuk abenduan, batean bat azaroan, baina gehienak abenduan, urtarrilean hor hasi, eta gero bukatu ekainetik agustua bitarte hor bukatzen dute ematen. Eta gero beti bada, 3 hilabete ardiak ez duela esnerik ematen, da orduen beha indartzen ari da.
udaberria etortzen den garien, ja, uda inguratzen den garien, mozten zaio hilea, lasai eta fresko ibiltzeko, eta gero berriz prestatu negua pasatzeko. Nolakoa da ardi latxen hilea? Bueno, badakizu, latxa norbaitek idatzi eta guztien zuen, haragiaren kalitateangatik zela latxa. Euskeraz, latza da, erderaz, aspero esan beharko genioke, baina da hileangatik. Bere hilea da oso latza. Zergatik, ardi latxaren hilea ez da berotasuna emateko, baizik eta ura botatzeko. Teilatuaren efektua hain behar du, eta horrengatik da hainen latza eta koipetsua hori botatzeko. Normalean, ardi hau, zuk atea zabaltzen diozu, eta euria ibalin badu, joan iten da, larrera, eta gustora eta egoten da. Kanpotik etorrien zamait jardi, atea zabaldu eta ikusten badu euria duela bordara bueltatu iten da. Hor dago bereiztasuna. Bai. Gai izango zinateke Idiazabal gazta bat beste batengan ezberdintzera, adibidez erronkariko bat? Bai, dudarik gabe. Zer dute ezberdin? Dudarik gabe. Bueno, egiten den tokian eta nola daun egina. Naiz eta erronkari gaztan ere ardi latxaren esneakin egina izan momentu honetan. Garai batean ardi ronkalesarekin egiten zen, baina orain ardi latxarekin egiten da. Nahiko berdintsuak dire, baina badue bereiztasuna. Han bere tokian ontzen da, hau beste bere inguruan ere ontzen da, eta horrek ere bere nortasuna ematen dio. Bai. Nola erabaki dezakete hau gazta hoberena da? Ze, imaginatzen dut hori gustuen arabera dela, ez? Bueno, bada sistema da, badia fitxa batzuk, eta bada komite bat. Dastaketako komite ofiziala akreditatua dago hemen eta Europa guzian. Orduan, berak badauzkate bere parametroak, 4 parametro biztazkoak, begizkoak eta beste 4 parametro dastaketakoak. Eta, hortan oinarrituta, base bezala hartuta, baloratzen da gazta. Zenbat pertsonek dastatzen dute gazta? Esateko berena dela. Uharteko lehiaketan 24 pertsona. Danetari, periodistak, sukaldariak, kritikoak, blogerioak eta hau maite dutenak, baina 24. Eta azken 12-14 gazta pasatuko dire 24 agotatik, eta haiek baloratu behar duen. Beraz, agian momentu horretan hoberena bai da, ez? Bai. Eta gero gazta hoberena egiten da enkante batean jartzen da, edo ez da gazta hoberena izan behar? Bai, txapeldunaren erdia. Erdia? Hau da gazta ez da, orduen lehiaketara erdi tipuzkatzen da eta erdia jartzen zaio epaimaikoei dastatzeko eta baloratzeko beste erdia ikutxo gabe gelditzen da. Orduen, ikutxo gabe daun gazta erdioi, txapeldunaren gazta erdioi, hori enkantean jartzen da, eta, hainbat diru ordaintzen da. 200 eurokin joaten banaiz? Eta 700 euro ordaindu ziren. Eta, uste dut, 700 gramo baino gutxio zituen. Arrek, orduan, kontua atera zazu, zenbatien atera zen kiloa. Beraz, iristen banaiz 200 eurokin, horrela joanen naiz, ez? 200 eurokin? Ez dago zu... Ez da gramo bat, ez? Ez da usaiture. Ez da usaitu. Ez da usaiture, nondik. Beraz, orain eginen dugu gazna honen dastaketa, ez? Ea nola mozten den, nola egiten den, azaldu.
nik beti esaten dutena, gazta bat zuk daukazu etxean, sekula zuk ez puskatu erditik. Ez egin erditik puskatu zengatik. Zuk frigoan gorde duzu hau ez lehortzeko zerbaitekin babestuta. Oial busti batekin, edo filma edo trapu guztietekin. Orduan, zuk gaztari atzabe duzu horrelako kuña. Gehienez, 8 bat. Oktabo. Hau baino gehiago ez. Ja. Hau da, ateratzeko sistema. A ber, atera nahi den, goz. Nabaridu, astutzen ari zaitela. Bueno, hau da, atera behar zaiona gaztari. Zeratik gero, puska guziak berdinak izango die. Eta, hau oso erraza da jaten. Orduan, hau jateko erabaki behar dugu hau jan behar dugula, hau berehala babestu ez lehortzeko eta frigola. Hau utzi hor eta segun eta ze berotasun dau kanpoan, utzi honek 16-18 gradu hartu arte. Nola neurtzen da hori? Hau orain ez dago 16-18 gradutan. 16-18 gradutara ailegatzen darik, hau iten da zehatu. Busti bezala. Bai. Humedatu. Hola moztekoan, hotza daularik mate eta dirdiratzu jarri behar da. Hau dirdiratzu, orduen dago, eta dirdiratzu dagoelarik, eta jendea, hau dastatu behar duena, mailan jarrita eseri daudenean, ez lehenago, orduan, kendu kanpoko azala hau kendu, eta gero horrelako zatiak egin. 6-8 milimetro lodikoak. Horrela, Orduan, hau hemendik heldu eta hasten da jaten horrela modu hortan. Hola, dastatzen duzu barna, bihotza esan dezagun, eta kanpoko aldea azal pixka bat utzita. Rekomendatzen da, guk beti esaten dugu, azala ez jateko. Bueno, azalak babestu duelako gazta, eta hor egon daitezke kanpoko somorron batzuk, baina bueno, ni bai zer esaten duten, gazta azala jateagatik ez dela hil jendeik, baina bai hil dela jende asko ez jateagatik. Hori, jende gehiago hilda ez jateagatik. Bai, eta orduan egin behar da, usaitu, goxo bat hartu behar dugu, esne prozesatu baten usaina, garbia, ez da hila okuluko edo produktu kimiko baten usaina izan, eta gero, hau agoan sartu, eta testura, ez da hila gazia izan, ez da hila gozoegia izan. Hoi gehien bat... Eta gero, irentzi eta zafaietik, estarritik bihaltzen den goraintzia. Dastatu.
Eta dastatzen da ardoakin, ez? Agian, bestela... Bueno, Bueno. Orduan, usaitzen da eta gero mozten da mendikan. bai. Beti. Eta zenbat pasatu behar da... Hobekien dastatzen da hautsita. Hori, hautsita kortate. Orduen, zuk hor, hartu behar duzu esne prozesatu horren usain garbia, goxoa. Batzutan, hola fuerte xamarra, baino, bai, hau suabea da, eta gero, testuran ez du izan behar itxasten dena, hor hortzetan itxasten dena, baizik eta pixka desegin behar da. Agoza baian buelta eman, irentzi eta gero pixka pentsatu zer goraintzi bialtzen dizun. Beste bat hartzeko. Erderaz regusto esaten zaio. Zenbat pasatu behar da zati bat hartzen duzula beste bat ahotan sartzeko? Bueno, Edo horrela loloko, bueno. Ni beti esaten dutena, ez gaztan, jaki guzietan, ez hartu bigarren bokatua lehendabizikoari analizioi egin baino lehen. Batez ere, goraintzi hori. Eta zer jartzen du gaztaren etiketan? Bueno, Normalen informazioa dago, ez? bai, norek egin duen, norek kaseina plaka nola dauken, hau zure kotxeko berebileko bastidorea bezala da. Gazta bakoitza badu bere plaka kaseina. Horren, plaka horren bidez, kontseiluan badakite norak egin duen gaztao, zer egunetan egin duen eta zenbat atera diren lote horretan, egun hortako lotea. Honeako eta txarreako. Honeako, zuk esan merezu gordetu niri egun hortako gazta guztiak, de acuerdo, baino guk hemen opatuko bagino akats bat, larrialdeko akats bat, abisatu beharko ginduke, eta orduan lote hori osoa gelditu egingo litzake, eta dastatzaileek egin beharko dute, dastatu, analizatu aurreko lotea eta aurrengoa. Arazo honen bat baldin bada. Eskerrak ez dela horrelako gauza gutxi gertatzen dire, baina hortarako, honeako eta txarrerako. Bai. Enkantean ez ezik, zenbat kostatzen du Idiazabal gazta batek, osoa, osotarik? Ja, nola? Zenbat kostatzen duen Idiazabal gazta bat, osoa? Kiloko bat. Zenbat... Zera balio duen, kilo... Baina non, enkantean? Ez, Merkatuan. merkatuan. Merkatuan, bakoitzak bere prezioa jartzen dio. 18 euro baino gutxoan kiloko ez beharko luke atera sekula. Eta horti, 18 eurotik 23-24 euro bitartean. Sekaro, enkantean erosteko joan behar naiz hemengo 3 edo 4 soldatakin, ez? Gutxienez. Bai, claro. Bestela, ez da usaitu ere. Bai, egin behar duzu poltsikoa bero-beroa eman, bestela, ez dagoazu ezerreikeik. Beno, orduan gogokin edo? Igande honetan, eguraldi ona espero da edo euria ginen du. Bai, eguraldian ez enkargatu daukago eguraldian. Bai, ez? Joan den urtezkero, bai. Eguraldi ona egiteko. Bai. Bueno, hemen utziko dugu, Uharte Arakilgo 55. hartzai eguna igande honetan abuztuaren 27an. Eta, plazer bat izan da, eta, espero ezagun jende asko gerturatza, ez? Eta gasna dastatzen jarraituko dugu. Hori dudarik gabe, bai. Jendea, gazta dastatzeko, erosteko, hori da, egingo dugun gauzik onena. Artzainei eta erleboa izateko, egin behar dugu, erosi eta horiek dastatu.
Bai. Hori Eta da. merkatura joaten garelarik ikusi norekin duen gazta, nun eta nola. Hau nola dagoen badakigu. Kanpotik eta toki asko egitozten dian, ez dakigu nola dauden eginak. Orduan, bakoitzak erabaki behar du, zer egin. Bueno, Bai. eta Jorge, sorte hon edo mucha mierda esaten den bezala, ez? Txapelketa honetarako eta ia edo txapeldun edo azpi txapeldun, ez, ateratzen zaren. Bueno, saiatiko gara lana albezin ongi egiten dugun, eta gero emaitza haiko da. Jo, bueno, printzipalena lana ongitia, eta emaitza ona lortzen bada, hobeto. Hori da, mila esker Hirukote. Bai. Bale? Zuei. Venga, Mila esker. zuei, Bai. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagun. Batetik, tamaina handiko zuhaitz bat erori zen Sarasate pasalekuan, esituta zegoela, legebiltzarraren aurrean, baina ez zen inor zauritu. Zuhaitza Celtis australis espeziaren ale bat da, eta goizeko 9:40 minututan erori da, oinarria usteldu egin delako. Zuhaitzaren erorketak ez die ibilgailuei eragin, ez da inguruko aparkalekuaren erabiltzaileei ere. Zuhaitz horri jarraipena egin zitzaion azken asteetan egonkortasunari dagokionez. Eta aste artean Dianaren espazioa perimetratu zuten, segurtasun arrazoiengatik eta ostegun honetan jeistea aurreikusi zuten. Eroritakoaren ostean, langilek adarrak moztu eta kendu egin dituzte. Bestetik, ostegun eta ostiraletan, mahai teniseko txapelketa eta profesionalen erakustaldia izango dira Gazteriaren etxean. Kiroloni eskainitako asteak aurrera jarraitzen du, dagoeneko beteta dauden ikasketa tailer guztietako plazekin. 14 eta 30 urte bitarteko gazteei zuzendua, abuztuan egin ohi den Doako udal hitzordua da. Gaurtik aurrera hasiko da txapelketa, arratsaldeko 6etan hain zuzen ere, eta publiko gisa joan daiteke bertara, naiz eta edukiera mugatua izan. Amaitzeko, Iruñeko udaleko etxerik gabeko pertsonen zentroak 56 egonaldi izan ditu abuztuan, bero boladagatik bereziki. Protokolo hori Iruñan sortu berria, abuztuaren 8an aktibatu zen lehen aldiz, eta 14tik etengabe ari da funtzionatzen. Kasu horietan eguneko ordutegian, zentroak dutxa, bazkaria eta espazio komunetan egoteko aukera eskaintzen die bisitarei. Bazterketa handiko zerbitzuaren udal protokoloak saiatzen dira inor kalean egotera behartuta ez egotea. Eguraldi txarra baldin badago. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.